Bueno, Itziar Zudaire, egunon. Egunon. Abian herri ekimeneko kidea zara, Sakanako egoera sozioekonomikoaz nolabait ere arduratzen zaretena. Orokorrean, zein da egoera Sakanan? Bueno, gaur egun Sakanan pasagea baiara bat ia langabeturik gabe ez zeukan baiara bat izatetik, pasagea ia 2000 langabetu izatera, 20.000 pertsonako baiara bagea, orduen datu nahiko kaskarra da, ez? Iaia 25, 30 gaude, langabezian. Enpresa asko itxi dira azkeneko 4 urtetan, eta egoerak ez du aurrera jotzen. Orduan, nahiko gaizki gabiltza. Aipatu duzu, langabetuak ia 2000 direla hemen Sakanan, zein da herririk zigortuena? Herririk zigortuena, handiena Altsasu da, eta orduan langabetu gehienak Altsasun dare. 2000 horietatik, ia 1000 Altsasun dare, baina hori, Altsasu herririk handiena dalako, banatua dago beste herrietatik. Nabarmendu behar bada igual metalgintzan ere metalgintzako enpresa haunitz itxi direla eta horrek ere eragin handia izan duela batez ere horrek. Baiara hau zeukan industria metalarena zen, eta orduan metalak bera egin du eta itxi diren enpresa guztiak metalaren ingurukoak dira. Gelditzen dian lauak ere berdin. Eta gazteen egoera Sakanan? Gaztea momentu honetan ez daukagu etorkizunik, ezin dugu lanik egin hemen, ez dagoelako lanik. Ekimen ezberdinak ateratzen ari aurrera, bai Sakantzen sarea, bai garapen agentzia, eta baina Nafar gobernutik ez dugu inongo laguntza ekonomikorik izaten, eta gaina zerbait etortzen baldin bada okerrerako da, ez daukagu konponbiderik, ez dugu konponbiderik ematen. Aipatu duzuna izan Nafarroko gobernutik ahazturan zaudeten nolabait ere, hala ere Sakanan ez zaudetela besoa gurutzaturik eta hainbat ekimen jarri dituzuela martxan, zeintzuk dira ekimen horiek? 2011 urtean krisi mahai bat sortu zen, non bai eragile politiko, sindikal, herri mugimenduko jendea bai bildu zen hor, eta krisi mahai horretatik Sakantzen sarea atera zen, dela pixka bat fomentatzeko ideia berriak baldin badar eta hola enpresa berriak sortzeko, eta gero Sakanako garapen agentzia, pixka bat ere, tejido ekonomikoa edo pixka lantzen ikusten zeintzu diren Sakanako aukerak, ez? Eta hori badaude ideia batzuk martxan, baina diru laguntzak ez dira iristen eta orduen gaude pixka hartu. Baina berez Sakanan ez gaude geldirik. Ez dugu saiatzen ari geha, Sakanatik Sakanarako gauzak egiten, baina betiko kontua ekonomikoa da eta pixkat Nafar gobernutik laguntza bat behar ez digutena ematen. Uste duzu gaurko aldarria dituko dela Nafarroko gobernuan eta UPNek erantzuna emango duela? Ideia, Iruñera joatearen ideia horretarako zen. Ze uste dugu Nafar gobernua dela momentu honetan guri kasurik egiten ez diguna, eta orduan Iruñan entzun bartzala gure ahotsa, Sakanako ahotsa. Nafar gobernua suposatzu jarraituko duela bere baitan, ez aldatuko. UPN botatzen dugu bestela hemen ez daukagu inongo irtenbiderik. Baina, behintzat ikustea, Sakanan mugitzen ari garela, indarra dauzkagula eta aurrera jarraitu behar dugula, gure etorkizunaren gati borrokatu behar dugula. Hori da pixka bat ideia. Zuen aldarria ditzen den, animo eta segi lanean. Eskerrik asko.